Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza legea erdiesteko bidean mugarri bat ezarri zuten atzo. Hezkuntza akordiorako Eusko Legebiltzarrean sortutako lantaldearen presidenteak testu bat aurkeztu zuen, orain arte adituek egindako ekarpenak eta Kataluniako bidaian jasotakoak biltzen dituena. Besteak beste, euskararen eta segregazioaren arazoei erantzun asmodie. Dokumentua ez da behin betikoa eta alderdiek eta eragileek ekarpenak egiteko tartea zabaldu dute orain. Zuzenketekin, behin betiko testua adosten dutenean, Eusko Jaurlaritzari bidaliko diote, hark hezkuntza legea egiteko. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsaiak 9 ditu gaur, asteazkena da eta esan bezala hezkuntza legerako oinarriak eztabaidatzen hasiko dira, hemendik aurrera, bai alderdiek eta eragileek mahai gainean dira besteak beste euskalduntzea bermatzeko eta baita ere segregazioari aurre egiteko estrategia. Zirriborroaren xehetasunak eta baita ere alderdi politiko desberdinen jarrerak bildu ditu Aiarade Urretak. Euskal Hezkuntzaren eraldaketarako oinarriak izeneko dokumentutik abiatuta, ekingo diote Eusko Legebiltzarrean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege berriari egiteari. Hezkuntza inklusiboa, ekitatiboa eta kalitatezkoa bermatu nahi da eta euskara izango da eredu hezkuntza legearen ardatza. Gaztelera ere presente egongo da ereduaren egitura eta gutxienez atzerriko hizkuntza bat. Halaber, Jaurlaritzak derrigorrezko hezkuntza doakoa izatea bermatu nahi du eta eskolaratze kuotak kenduko lituzke. Gogoetan atera den korapilo nagustakoa segregaziorena izan da. Ikastetxe berberetan ikasle kalte beren kontzentrazioak egiteko bidean hezkuntza sistema berriak eremu bakoitzean hezkuntza proiektu integralak garatzea proposatu du. Asteartean hezkuntza akordiorako Eusko Legebiltzarrean sortutako lantaldearen presidenteak testu bat aurkeztu zuen. Orain arte adituek eta eragileek egindako ekarpenak eta Kataluniako bidaian jasotakoak biltzen dituena. Aurkeztutako dokumentua ez da behin betikoa, baina bai abiapuntua. Eta alderdiek zein eragileek ekarpenak egiteko tartea zabaldu dute orain. EAJaren ustez dokumentua hurrengo asteetan hobetuko da. Dokumentu on bat dugu. Ziur asko, aste hauetan zehar hobetuko dana. PSEek hitzarmen zabal baten alde egin du hezkuntza legea berritzerako orduan. Todos deberemos dejar pelos en la gatera en aras a sacar adelante una ley compartida. Gainera, oinarriak egon daitezela akordio esparru zabal batera heltzeko adierazi du EH Bilduk. Akordio esparru batera heltzeko zirriborro egokia dela iruditzen zaigu. Hala ere, Elkarrekin Podemosen iritziz parte hartze lasaia behar du legeak eta jarri diren prozedura eta epeen kontra agertu da. Uste dugu jarri diren denborak eta prozedurak ez direla egokiak. Horregatik guk gure beste proposamen bat egin dugu. PP Ciudadanos koalizioa kritiko agertu da eta hezkuntza legea interes politikoetatik aldendu beharko litzatekeela dio. Que es importante. Deberíamos de desligar la educación de los intereses partidistas y de los proyectos políticos. Bestalde, Voxek salatu du legeak euskara soilik izango duela ardatz. Hemos vivido la progresiva desaparición del modelo educativo en castellano y ahora avanzamos hacia un único modelo equiparable al D. Hala ere, Euskalgintzaren Kontseiluak kezka handiz hartu du legearen akordioaren oinarriak zehazten dituen dokumentua. Ez baitu zehazten eredu orokortu eta bakarra izango duela. Akordioa hobetzeko eskatu die. Egungo sistema ere euskara ardatz duen sistema eleaniztuna dela gogarazi du Kontseiluak. Estelas eta ELA sindikatuak ere kritiko agertu dira. Tartean, legeak xede privatizatzailea izaten jarraitzen duelako eta protestak deitu dituzte. Eta bestelako lerroburuak gaurkoan ere. Gipuzkoara goaz, bertan baitago Udane Arbeo lankidea, Bergaran hain zuzen ere, eta bertan azken hilabeteotan albiste izan da martxan jarri nahi duten pirolizi bidezko planta hori, ezta? Hondakin industrialak kudeatzeko planta, eta, kezka sortu da batez ere ingurumen alorrari begira, zein puntutan da egitasmo hori? Azken berritza dugu Bergarako udalak Balogren enpresari berretsi diola Larramendi poligonoko H
partzelan hondakinen kudeaketari buruzko jarduera ezartzea ez dela herriko araudiarekin bateragarria. Txosten berri batek hala ondorioztatu ondoren. Bergarako udalak arkitektu zerbitzu buruari galdetu zion aztertzeko Balogorrien enpresak aurrera eraman nahi duen proiektu hau bateragarria ote den herriko hirigintza planarekin eta ezezkoa ondorioztatu zuen txosten honek. Aurretik ere esan zuen udalak proiektua ez dela bateragarria plan orokorrarekin. Entzun dezagun jarraian Gorka Artola Bergarako alkatea. Hasieran uda aurretik promotore honek eskatzen dutza ziurtagiri bat udalari esanaz nolabait planteatzen daben aktibitate hori konpatibilitatea dela udala arautegik gisarekin. Eta eskatzen dabena basan, eta hala ziurtatu zen udal arkitektakin zeban txosten baten ondoren. Bai ikusi duna prozesuan, ingurumen behimen bateratua jorretzen tramitatu da benian aktibitatearen izena diferentia dela. Eta ez da dela bat itxen udalien eskatu zuen konpatibilitate ziurtagiriarekin. Eta azpiegiturekin jarraituta udane, Urtarriletik aurrera abian da bidezaria, Beasain eta Bergara arteko errepide horretan, eta kritikak ere jaso dituen proiektua izan da, eta honen aurkako manifestazioa doitu dute hain zuzen larunbaterako. Bai, hala da, urtarrilaren 18an Gipuzkoako autobietan indarren jarri zen bidesari berri bat, hain zuzen A636 errepideari eragiten diona Bergara eta Beasain artean kokatuta dagoena. Testuinguru honetan 3 sindikatuak eta A636 peajerik ez plataformak manifestazioa deitu dute datorren larunbaterako goizeko 11etan Urretxu Zumarragan Gipuzkoako Foru Aldundia martxan jarri duen bidesari honen aurka. Aintzat hartzekoa da, bertatik 9.000 ibilgailu inguru igarotzen direla eta milaka pertsonari eragiten diola bidesari berri honek. Orain bidesaria ordaindu beharko dute errepide hori zeharkatzen duten guztiek eta motorzaleak dira salbuespen bakarra, ordaindu beharrez duten salbuespen bakarra. Eta bestalde, arratsalde honetan bertan, HTaren Bilboko eta Gasteizko trenbidearen integrazioari buruzko protokoloak sinatuko dituzte bai Eusko Jaurlaritzak eta baita ere Espainiako gobernuak. Zer aurreikusten da? Hori da abiadura handiko trenaren Gasteiz eta Bilboko sarrerak eraikitzen hasteko protokoloak sinatuko dituzte artean diren erakundeek lankidetza protokolo horien bitartez proiektuotan erakunde bakoitzak izango dituen ardurak eta betekizunak zehaztuko dira. Eusko Jaurlaritzak bere gain hartuko dituen 2 hiriburuetako lankudeaketak ere ondoren bertan zehaztuko dira eta ondoren kupo bidez deskontatuko dira lan horiek. Polemikaz inguratuta dago protokolo hau, izan ere joan den azaroan adostu zuten Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak basaurin egingo den behin-behineko geralekua aurretiaz bertako udalarekin ez adostu gabe eta beraz alkatearen haserrea piztu. Arratsaldeko 5 aurrera sinatuko dira protokoloak Espainiako gobernuak Gasteizen duen ordezkaritzan eta bertan izango dira besteak beste Raquel Sánchez Garraio ministroa, Iñaki Arriola Jaurlaritzako garraio sailburua eta Gasteiz eta Bilboko alkateak. Eta Bergarara itzulita, udane, udalak eta Olaso Dorrea fundazioak abian jarri zuten Monzon Ganuza saria eta aurtengoan herrian geldituko da. Nork irabazi du saria? Bai, alaxe da, aurtengoan 2 sari banatuko dira, Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastui jasoko dute aurtengo Monzon Ganuza saria. Euskal Herriari bizitza betelan eskaini diotela aitortu eta omentzeko euskaramin eta lehentasun gure iraganarentzat etorkizun bat eraikitzeko lanean izan dira beti. Datorren hilean 41 urte beteko dira Telesforo Monzon hiltzela. Utopikoa! Egiten diote munduari aurrera arazi. Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak bezala bizitzaren ardatz nagusi Euskal Herria, Euskara eta Euskal Kultura izan dituzena komentzeko Monzon Ganuza saria sortzea erabaki zuten iaz Olaso Dorrea Fundazioak eta Bergarako udalak.
esan nahi hori izango du egun honek, ez pixka bat bizitza oparo horiek ospatzearena. Lehenengo saria Ipar Euskal Herriko ikastolen mugimenduan aitzindari izandako Libe Goñi Seaskako lehen andereñoari eman zioten. Aurtengoan saria herrian geratu da eta bi sari banatuko dira. Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastui jasoko dute, Euskal Herriari bizitza bete lan eskaini diotela aitortu eta omentzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Jose Luis Elkorok 1976ko alkateen mugimenduko figura emblematikoa izan zen. Euskal Herriak bere izenean hitz egiteko instituzio eta botere legitimoak ez zituenean, bozeramaile eta ordezkari ez ezik herria gobernatu ere egin zuen alkate ausarten taldekoa. Eta Mari Carmen beti izan du ondoan eta babesten beti kide. Nortasuna, gure eskubideak, gure jabetasuna, batez ere Euskal Herria behar du jabetasuna, ez gara jabeak. Beste batzuk aintzen dituzte, eta guk egin du behar dugu. Gure helburu nagusia hori da, jabetasuna. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Ia, aurreantzean, gai garan, gaur ditzeran bezala denok elkartuta urratsak ematen. Eskerrik asko Dane Arbeo, Bergaratik. Bai, mila esker. Eta eguneko beste arreta puntu nagusinetako bat Madrilen dago, izan ere aurreikusten da lanbidarteko gutxieneko soldata 1000 eurora igoko dutela. Ez usterik ezean, Espainiako gobernuak ezan bezala 1000 euro gordinera igoko du lanbidarteko gutxieneko soldata hori. COEren babesik gabe egingo du, patronaleko zuzendaritzak iragarri duelako ezin duela onartu Madrilek aurtengorako proposatu duen 35 euroko igoera hori hilean. Errazagoa izango zaio Komisiones eta UGT sindikatuen babesa lortzea, 1000 euroron proposamena haiena delako, gutxieneko giza. Gaur dira amaitzekoak negoziazioak, eta igoerak Hego Euskal Herriko 52.000 langileri eragingo lioke, gutxi gora bera. Iazko iraiaz geroztik urtean 13.510 euro gordinekoa da soldata hori, eta 14.000 igoko da orain. Eta bestalde, aldi baterako lan erregulazioko espediente berriaren negoziazio epea bukatu da Gasteizko Mercedes lantegian eta akordiorik gabe amaitu da negoziazioa. Gauzak horrela, 30 eguneko espedientea ekainera arte aplikatuko da, akordio barik ezan bezala, eta beraz, soldatak osatzeko erabakia enpresaren esku geratuko da. Enpresa ez da egongo derrigorturik soldataren 80% hori osatzera sindikatuek eskatu bezala. Ela sindikatuak erregularizazioaren erabilera masiboa kritikatu du, eta labek bere aldetik enpresak 276 milioi euroko mozkinak izan dituela gogorarazi du. Autogintzaren sektorea da, hain zuzen ere, mikrotxipen hornidura faltaren ondorioak pairatzen dituena, gehien bat, bada Europar Batasunak laguntza publikoak emango dituela iragarri du txip horiek Europan bertan ekoizteko. Hamarkada amaitzen denerako, mikrotxipen ekoizpena orain halako lau izatea nahi du, eta horretarako bidetako bat izango da laguntza publikoak ematea, kontinentean erdieroalen fabrika handiak egiteko. Gaur egun, Europar Batasunak munduko mikrotxipen 9% ekoizten ditu, eta Bruselaren asmoa da 2030 urterako 20% iristea. Ordu batetik aurrera, Maikaten telebistako platoan, hemen bertan izango dugu Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidentea, eta besteak beste soldataren igoera hori izango dugu izpide, baita ere lan erreforma, eta mikrotxipen hornidura kristia ere, besteak beste, ezan bezala, hemendik ordu batera hasiko da elkarrizketa hori, eta lan munduarekin lotutako beste albiste bat, ez behar bat, izan ere atzokoan langile bat hil zen Barakaldoko obra batean. Behargina andamio batean zegoen lanean, eta ez ustean makina bat gainera erori zaio. Kolpearen ondorioz berehala zendu da. 62 urte zituen eta atzerriko nazionalitatea zuen. Aurten Euskal Herrian lan istripuetan hilden 7. pertsona da.
Eta aste honetan, aurreko 2 egunetan, Madrilgo Auzitegi Nazionalean Iratxe Sorzabalen aurkako epaiketa eraman da aurrera. Hain zuzen, Frantziako estatuak aldi baterako estraditatu ostean, epaiketa hori aurrera eraman ahal izateko, bada epaiaren zain gelditu da auzibidea. Defentsak absolutizioa eskatu du eta fiskalak akusazioari eutsi dio, baina erakunde terroristako kide izatearena kendu du, kontuan hartu baitu, delitu horrengatik dagoeneko zigorra betetzen ari dela Frantziar estatuan. Beraz, zigor eskaera 46 urtetik 36 urtera jaitsi du. Defentsak absoluzioa eskatu du, iruindarraren aurkako froga bakarra Guardia Zibilaren esku torturapean lortutako autoinkulpazioa dela iritzita hain zuzen ere. Esan bezala, torturaren itzalak Sorzabalen aurkako epaiketaren zentralitatea hartu du eta eztabaidagai nagusietako bat bilakatu da. Hain zuzen ere, bi arnaz dokumentalak torturaren gaineko testigantzak bildu nahi izan ditu, besteak beste, berarenak, Iratxe Sorzabalenak eta baita ere bere amarenak, Maria Nieves Díaz dira dokumentalaren protagonistak. Kima Arzuaga, dokumentalaren ekoizletako bat, izan zen Bart Gakoak zaioan, dokumentalari buruz hitz egiten. Dokumental hau egitea pentsatu genuen orain dela urte bete, urte terdi, jakinda Iratxe espainaratuko zutela, eta bere espainaratzen zutenera momenturako pixkat bere auzia pixka mugitzeko eta hola hasi ginen dokumental lagunen arteko gauz bat izan duzen. Gero bihurtu da herrikoia eta horren uste dut handitzen ari dela eta denok badakigu hemen tortura sistematikoki erabili dutela Espainiar gobernuak. Eta helburua bi hori esan, berari elkartasuna adirazi eta torturatuen bozgailu izatea eta salaketa egitea. Eta Maider Galardi, kazetariak ere, dokumentalaren garrantzia azpimarratu du kolpez kolpe saioan. Dokumentala oso interesgarria izango da, torturaren beste testigantza bat ezagutzeaz gain, bi protagonista emakume izateagatik eta zuk esan dezun bezala, torturatuaz gain eta torturaren momentuaz gain, horrek ondorengoan bizitza osoan zehar duen eragina eta dituen ez bakarrik plano fisikoan, baizik eta plano psikologikoan eta plano emozionalean eta bizitzaren beste hainbat arlotan duen eraginaz jabetzeko begirada feminista beharrezkoa da, ez naiz ari bakarrik torturatutako emakumei buruz, baizik eta oro har tortura aztertzeko betaurreko bietaz baino egia da, gatazka nola eta kartzelan nola, atxiloaldian eta torturaldian ere emakumeak, nik esate eta indarkeria sexualizatua jasaten dutela ez, hau da, emakume izateagatik eta haien gorputz hori sexualizatzeagatik jasaten duten indarkeria. Eta gaiz aldatuta, 6. olatuaren osteko neurri malgutzea gaur eta bihar artean etor daiteke, erabaki daiteke Hego Euskal Herrian. Nafarroak gaur bertan iragarri du ostalaritzako malgutasuna erabatekoa izango dela, oda ostatuei eragiten dien neurriak bertan bera geldituko direla, eta COVID pasaporteak balio izateari utziko diola astelenetik aurrera. Eta bestalde, Iñigo Urkullu lehendakariak labi instituzionalak hartutako erabakien berri emango ditu bihar, eta bihartik aurrera gainera, musukoak kalean erabiltzea ez da derrigorrezkoa izango. Osasun Ministerioak eta erkidegoek adostu bezala. Hala ere, Eusko Jaurlaritzak ez du oraindik argitu ikastetxeetan neurria aplikatzeari utziko ote diote. Eta nazioarteari egingo dugu salto jarraian, Latinoamerikako berriak izpide, Bero Satrustegi kazetariaren eskutik, eguerdion, Bero? Eguerdion. Perun hasiko dugu albisteen errepasoa, izan ere duela gutxi, jakin genuen ez, Repsolen petrolio isuri batek ingurumen ondamendia ekarri zuela herrialdera, oraindik ere ondorioak begibistakoak dira, eta gobernuak erabaki irmoa hartu du honen aurrean, Repsol enpresaren findegi nagusia itxi du. Alaxe da, Peruko gobernuak
diru indegiak bestelako isurketarik gertatuko ez dela ziurtatzen ez duen arte itxita jarraituko duela. Horrekin batera, resortek isurin kontroleak eta plangintza bat aurkeztu beharko du. Enpresak ez du hasieratik eman zuen bertsioa hartu. Duka Sumendiaren erupzioak eragindako olaturik botatzen diren Europa, baina Peruko marinatik teoria hori gezurtatu dute. Trebisek adierazten du gainera jarduera ez dela oso isolatu bat, haien esanetik Repsolek hainbat salaketa jaso ditu herrialdean, batetik inpaktu sozioekologikoagatik, bestetik giza eskubideen urraketatik. Eta nahiz eta kasu batanak izan, kalteak mahai konponezinak dira. Azken kalkuluen arabera, 1,75 milioi litro petroleo Peroko kostaldean guzti dute, eta hondamendi ekologikoaren larritasuna oraindik zenbait estima. Eta bestalde, Nikaraguan opositoren aurkako jazarpenak ez du etenik gobernuaren partetik. Nikaraguako erregimenak erruduntzat jo ditu, konspirazioagatik oposizioko bikide horietako bat da gainera Dora Maria Tellet, gerrillarioi sandinista, eta beste 40 epaitzeko atarian da. Bai, horrekin batera Arajon eta Jaser Mahumar bado dira, eta horren zurren irailetik eta azarotik daude espetxerituak, ministerio publikoak, akuziak publikoak izanen zirela esan arren ateak itxitak dira. Esan bezala, konspirazio bat daude espetxeratuak eta Jaser Mahumar bado gainera informazio faltsua zabaltzeagatik. Auziperatuak izanen diren gutxienez beste 40 pertsona konstituzio politikoa urratzeagatik izanen dira epaituak. Horien artean, oposizio politikariak, enpresariak eta aktivistak. Eta Mexikon, datuek hala erakusten dute, kazetaritzen jarduteko herrialde arriskutsunetakoa da, eta dagoeneko 2022 urtean 4 kazetari erail dituzte. Artikulu 19, gobernuz kanpoko erakundearen datuen arabera, 2000 urtetik 158 kazetari erail dituzte Mexikon. Urtea hasi zenetik hilabete eskas pasatzen honetan, jada 4 kazetari erail dituzte. Jose Luis Gamboa, Margarito Martínez, Lourdes Maldonado eta Roberto Toledo dira haien izenak. Reporteros Sin Fronteras erakundeak dioenez, munduko herrialderik arriskutsuena da kazetaria izateko. Gali batera dira komunikazioaren esparruko 100 profesional egoera salatzeko eta segurtasuna eta justizia aldarrikatzeko. Kazetariak erailda ez da egiaiko Europea. Bero Satrustegi, eskerrik asko herrialdearen errepaso hau egiteagatik. Hurrengora arte. Hurrengora arte, eskerrik asko. Eta gurera bueltatuko gara, kulturaren eskutik, izan ere korrika martxoaren 31an abiatuko da Amurriotik, dakizuen bezala, baina Arabar Errioxatik ez da igaroko beraz. Herritarrek korrika alternatibo bat egingo dutela iragarri dute, estila nao. 22. korrikaren ibilbideak 334 kilometro inguru egingo ditu Araban 4 egunetan, baina ez da Arabako Errioxako lurretatik pasako. Horrek baina ez du eskualdeko euskaltzaleak ezer egin gabe utziko eta dagoeneko egitasmoak antolatzen hasi dira euskararen aldeko aldarria bertatik igaro dadin. Izan ere, 2013an eta 2017an egin zuten modu berean, aurten ere korrika propioa antolatuko dute. Txiki-txaka elkarteak bilera deitu eta azkenean apirilaren 9an goizez Nafarroako Biana herritik eta Bastidatik zutabe bana aterako da, eta herri ezberdinetatik igaro ostean guardian bukatuko dute eguna. Horrez gain eta oraindik ere xehetasun guztiak erabakitze badaude ere, zenbait kultur ekitaldi antolatzeko asmoa dutela aurreratu dute Arabako Errioxako euskaltzaleek. Eta korrikarekin jarraituta, korrika kulturala aurkeztu dute gaurkoan Derion. 22. edizioko korrika kulturala aurkeztu dute alde batetik Azkera Mondok, eta baita ere Aitziber Balantzategi, AEK korrikako eledunek, gaur Derioko bazterri antzokian, eta hainbat artistaz lagunduta egin dute aurkezpen hori. Aurtengo emanaldien artean aipatzekoak dira, besteak beste Ruper Ordorikaren hautzi eta Anfora ikuskizuna, Erre eta Antigone antzeslanak ere, eta berrikuntzen artean nabarmentzekoa kulturaren menuan ere dantza egongo dela. Eta kulturarekin jarraituta, Xabi Larrea, zirku artista euskaldunak bere azken ikuskizuna aurkeztuko du, datorren astean Asturiasen, Gijoneko Feten azokan. Iker Aginaga. Pinpan du izena Xabi Larrea zirku artista bilbotarraren azken ikuskizunak. Arte ezenikoetako Feten azokan egingo du obraren aurkezpena Larreak otsailaren 17an.
18 hilabeteko ikerketa, sorkuntza eta entrenamendu prozesuaren ostean. Hain zuzen, pinponeko pilotak baliatuta malabare eta magia teknikak uztartu zondudu larreak gizartearen bizi mailaren bidera ezintasuna hausnartu nahi duen ikuskizuna. Larreak berak azaldu duenez, geopolitika, ekologismoa eta beste hainbat gai potoloekiko interesa du, eta horietaz hitz egin nahi du obra honetan, egiten dakienaren bitartez. Entonces yo sentía la necesidad un poco de hablar de todo ello, pero hablar desde lo que sé hacer, que es malabares, teatro, el payaso, un poco el tonto, el absurdo, es lo que me gusta, ¿no? Artistaren ustez, azken hamarkadotako bideak kolapsora garama, eta gutxiagorekin bizitzera ohitu beharko ginatekela iritzi dio. Hain zuzen, horretaz hausnartzera gonbidatzen du ikuslea hitzik gabeko emanaldian. Txefo Rodriguezena da ikuskizun honen zuzendaritza artistikoa, eta irudi zuzendaritza eta magiaren ardura Imanol Ituinoren esku utzi du Larreak. Halaber, beste 10 bat lagunek osatzen dute taldea, jantzigintza, argiztapena eta bestelako alorren ardura dutenak. 50 minutuko ikuskizuna ondu du artistak, 7 urtetik gorako publiko ororentzat aproposa dena. Eta gogoratu asteazkenero legez, Nafarregi saioa ikusgai izango duzuela gaur hemen 11 telebistan. Gaurkoan, Sareta eskualdea bisitatuko dugu. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidentea. Orain arte. Gaur, Sareta ezagutuko dugu. Sareta 4 herriz osatuta dago, eta guk horietako 3 bisitatuko ditugu. Lapurdin dagoen Sara eta Nafarroa garaian dauden Zugarramurdi eta Urdazubi. Urdazubin gaude eta hau animalien errekuperazio zentro baten gaude. Kudeak eta Javi eta Hankak eramaten dute, eta momentuz oso konten gaude. Nola du izena? Trikujarri. Trikujarri, ados. Duzu, 200 metro luzekoa, 12 metro gutxora bera altuera. Zonaldean, Sareta beste bileze daude, Saran eta Urdazubin, hori da. Eta azkenean ezberdina da horregatik hau pixkat natura erdian dagoelako, ez? Hemen da eskutik lantokia, sirota fabrika bada. Bai? Sarangira, eta kooperatiba batean zira hor. Urtsola ez erra nahi du? Zer da? Kotxak badu bere teoria, baina nik espikatzen dudana da ur-etxola. Ados. Horraztian bada olako errekaino bat, eta hau ez da hain etxola, baina astapen batean ala izango zen, eta... Argitzeraino.
Eta egunero legez, elkarrezketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidentea da bera. Eguardion eta ongetorri Amaika telebistara. Eguardion, Leire, ze moduz. Lan erreformaren ostean, Madrilgo gobernua soldataren gaiari heldu dio, eta gaurkoan bilera dago Madrilen bertan, lanbidarteko gutxieneko soldata hori igotzeko proposamenarekin, 1.000 eurora igo nahi dute. Zein da Confebasken iritzia? Kaixo, bai, egunon. Bai, holan da, gobernuaren ahalmena da gutxieneko soldataren kopuruak ezartzea eta eragile sozialekin pixkat eztabaidatu eta jakinarazi ondoren gaur hartzekoa da erabakia. Atzo izan genuen, COen ere batzorderagileko bilera eta han ibili ginen gaia aztertzen, ez da. Orduan, bai, nahiko adostasune izan zen, gai honen inguruan, egoera berezia dela, susperraldi batean gaoz, jente asko, enpresa asko oraindik ere zailtasunetan, eta gehien bat, gai honi dagokionez eta gutxieneko soldatari dagokionez, danok oso presente geneukana, zer esan ez da, azkenengo urteetan izan diran igoerak, eta nahiko igoera mardulak izan dirala, azken 3 urteetan 130 baino gehiago igo da, azkenengo 5 urteetan 140, eta beraz, iruditzen zitzaigun hainbat jardueretan, hau da, balore erantzi eta lehiakortasun gutxiko hainbat jardueretan oso zaila izango zala horrelako koste igoerak onartzea, jasotzea, eta euren jarduerekin jarraitzea. Beraz, hori kezka iturri bazan, eta horregatik izan zen, eta izan ditudan arrazoia kontutan hartuta, kontrako jarreraren pixkat gehiengoak zeukan iritzia, ez da, kontutan izan da igoera handiak izan dirala, eta momentua behar bada hainbat jardueretan, balore erantzi gutxieneko zeretan, arazo bat izango dela. Eta gero gure realitatera etorriz, Confebasketik eta esaten duguna, zorionez, Euskadiko autonomia erkidegoan, ez da jende asko, pixka soldata, gutxieneko soldatapean dagoena zorionez, gehienok hortik gora jasotzen dugu, baina badira 4 bat edo, pixkat kontratupean gauzen guztion 4 bat edo, baldintza horietan ari diranak, eta hor berdina, ez da, gehien bat etxeko zerbitzuetan, ostalaritzako, eta komerzioko pixkat jarduera txiki horietan, eta zailtasun gehienak dituztenak horrelako soldata igoerak derrigorrez jasotzeko. Aipatu duzu ez, eta COek atzokoan ere aurkakotasun hori agertu zuen, izan ere, esanez, aipatu duzuna, ez da, enpresarientzat ondorioak ekarriko lituzkeela igoera horrek, dena den badirudi aurreikuspena da onartuko dela gobernuaren eta sindikatuen arteko akordioarekin. Bai, lehen aipatu dudan bezala gobernuaren ahalmenaren barruan dago gutxieneko soldata zera esartzea, da badirudi beraren asmoa hori dela, 3,6ko igoera bada irailean jadanik egin zanarekiko, eta aipatu dudan, ez da, igoera horiek metatzen doiaz, egia da, portzentaietan kopuru handiak dirala, ordaindu behar duenak, hau da, lehen aipatu ditu da, jarduera normalean txiki, etxeko zerbitzu, terrolakoetan, zailtasunak izango dituztelako, dituzten enplegoa mantendu edo barriak sortzeko. COeren iritzia kontuan hartu zela lan erreforma negoziatzerako orduan, eta Confebasketik argi ezten duzue, begionez ikusi duzuela erreforma hori, sindikatuen eta COeren arteko akordio batera iritzi izana, nola baloratzen duzue? Bai, urte bukaeran izan zen akordio hori, 9 hilabeteren, negoziaketako 9 hilabeteren ondoren, izan erraza, hasierako plantamenduak oso aldenduak zeuden, baina lan askoren eta negoziaketa ordu askoren ondoren, eta azken momentuan lortu izan ziren pixkat eztabaida eta alde handienak pixkat lehuntzea eta akordio batara iristea. Eta berez akordio hori izatea
lortzea, egonkortasuna ematea lan merkatuan, lan arauetan eta enpresarien ikuspegitik aurreko malgutasun bitartekoak mantendu izana eta sindikatu eta gobernuen aldetik esate baterako aldi baterokotasuna jeisteko, murrizteko bideak arkuitu izana, gehien bat nik uste dut amankomuneko adostasun batera iritsi ziala, segurenez inor esan oso guztiz pozik geldituko, baina bai, danok baloratu genduan, akordio on bat izan zala, egonkortasuna emango lukeena, lan merkatuak dituen hainbat ahulezi gainditzen hasteko bideak eta markatu zitezkena, era berean malgutasenezko bideak ere mantentzen ziren, kontratu motetan barritasunak, baina baita ere mugagabea dan horrelako etena izan dezaken kontratu barri bat, eta horrek asko akordio bat izan zen, egonkortasuna ekarriko lukeena, gauzak garrantzitsuetan adostasunera iritsi izana, benetan positiboki baloratu genduan eta aurrera egiteko baldintzak eskaintzen zituena. Euskal Alderdiek, EH Bilduk eta EAJak hala ere zuten reforma hori babestu, eta artean hitzarmenen estatalizazioaren gaineko eztabaida hori egon zen. Nola baloratzen duzu eta zein da egiten duzune irakurketa bi alderdi hauen jarreraren gainean? Bai, egia da, elkarrizketa sozialeko mailan adostasuna lortu zala, baina errege dekretoa gero kongresutik pasatu behar zan eta onartua behar zuen izan. Eta hori eremu soziolaboraletik eremu politikora pasatu zen adostasuna, eta hor beste gako batzuk eta beste ikuspegi eta zilegitasun osoarekin beste irakurketa eta proposamen batzuk egin ziren. Aipatu duzun gaiari buruz, hau da, hitzarmenen lehentasunari buruz, guk hasieratik nahiko argi ikusi genduan gai hori esala izan eragile sozialen artean benetan eztabaidagai eta ez da ardura iturri bat. Guk Euskadin 2017an sinatu genduen lanbideen arteko egiturazko zerbait hitzarmen bat, eta horren arabera gure autonomia erkidegoan sinatzen ziren edozein hitzarmen lehentasuna ematen genion estatukoekiko. Eta, hori edinot, eragile sozialen artetik ez dut uste sekula izan dela eztabaida gai bat, eremu politikora pasatu danean proiektua, arazo hau edo gai hau azaldu da eta mai gainean jarri da, eta beste ikuspe batzuk eman dira, gure ustez gehiegizko garrantzia emon zaio gai honi, berrio diot, 2017tik Euskadin gaindituta eta bermatuta dagoelako, baina horrelako beste berme edo seguritate juridiko bat emon izan nahi izan zaio gai honi, eta azkenean ez da posible izan eskakizun hau Madrilen onartua izatea. Gobernuak aurkituzun beste bide zigor bat, erredekretua onartu zedin aldaketari gabe, eta horrela joan zen aurrera azkenengo egunera arte, eta gero botazioan ikusi genitun lonako goraberak eta susteak izan ziren, baina danon iritziz eta zorionez errege dekretori onartua izan zen, nahiz da goraberak tartean izan, eta alde horretatik nik uste dute pozgarria dela. Esan dugu, ez da, EH Bildu eta EAJak aurka buskatu zutela, eta hain zuzen EAJaren jarrera hori horrek ondorioak ekarri ditu, atzokoa egitekoa zen elkarrizketa sozialeko mahaia, baina Komisiones Obreras sindikatuak eskatuta atzeratu egingo da ez daudelako ados EAJak izan duen jarrera horrekin. Harritu zaituzte gertatutakoak? Lehen aipatu dudan bezala, hor politika eta eragile sozialen arteko, pixkat, ez dakit nola esan, eztabaidak edo trukaketak edo izan daitezke, hemen dano daukagu gure eskubidea, nahi dan irakurketak egiteko eta nahi diran adierazpenak egiteko, hori zilegitasun osoz, baina berrio diot, Euskal Herriko, Euskadiko elkarrizketa sozialeko partaide geran guztiok
dano baloratzen dugu hor egiten dugun lana, amankomunean egiten ditugun bai azterketa, proposamen, lortzen ditugun akordioak, konzertazio gune bada, politika publikoak zuzentzeko, edo baldintzatzeko, edo zerak ere gunea bada, eta bai Eusko Jaurlaritza, sindikatua, parte hartzen dugun sindikatuok, eta enpresari elkarteok, nik uste dut oso lan onuragarria egiten ari garala, horrela baloratu izan dugu beti, momentu honetan, komisionesek adierazpen horiek egin ditu, denbora bat eskatzen ari da bere barne hausnarketa bat egiteko, baina ez dut uste horrek benetan oztopatuko duenik mai horren jarraipena, benetan diot bertan egiten da lana garrantzitsua eta onuragarria dalako gure herriarentzat. Elkarrizketa sozialeko mahaia izpideela eta labe sindikatuek ez dute bertan parte hartzen, ala erabaki dute, eta hain zuzen erreformaren aurka agertu diren sindikatuak dira, ezta? Besteak beste, lan erreformaren aurka labek dio, hemendik aurrera mobilizazio ziklo berri bat eraiki edo egin irekitzeko beharra dagoela. Eta besteak beste aurrekoan adegiren egoitza okupatu zuten protesta gisa erreformaren aurka, nola ikusten duzu egoera guzti hau? Aipatu duzun gertakari hori benetan onartezina da, benetan salagarria, eta horrelakorik gertatzea benetan kezkagarria eta oso txarra, ez da. Tamalez, nik ez dakiz zergatik horrelako gauza gertatzen diran, begirune falta osoa da, hemen danu daukagu eskubidea gure iritziak izateko, gure proposamenak egiteko, baina zerbait behar baldin bada eragile guztion artean begirunea eta besteekiko iritziak errespetatzea, ez da. Beraz, hori guztiz salagarria eta guztiz horrelako gertakarien arka gaude. Eta hortik aurrera, nik ez dakit labeze ekimenetan nahi dituen martxan jartzea, gu berriro diogu behar dana da negoziaketa, elkarrizketa, akordioetara iristea, horrela egiten dugu hainbat sektoretako hitzarmenetan, eta gai instituzionaletan ere lan erreforma eta horrelakoetan ona izango litzateke Madrilen gertatu den bezala, hemen ere elkarrizketa sozialeko mailan danak parte hartzea eta bakoitza bere iritziekin eta bere ikuspegitik gaiak eta ikuspegia partekatzea, eta zoritxarrez aipatu duzun bezala, hemen badira bi sindikatu gainera gehiengoa daukatenak, erabaki zutenak horrelako foroetan parte sartzea, baina nik uste dut hori tamalgarria dela, eta besteok egiten duguna gure erantzukizunaren pixkat bidetik, gure lan egin, gure ekarpenak egin eta gaiak aurrera eraman. Labek ere, besteak beste adierazi zuen, erreforma honekin ez dela bake sozialek egongo. Honelako adierazpenak entzunda pentsatzekoa da lan gatazka gehiago etorriko direla horrengo hilabeteotan? Espero dezagun ezetz, ez da, esaten dudana, bakoitza bere ikuspegiak eta iritziak izan ditzazke, eta errespetagarriak izan daitezke, baina ez dakit nik gehiengoa horretan dagoen, erreforma honek aurrekoa aldatu du, gauza batzuk danondako hobetu ditu, eta aurre dira momentu honetan joko arauak, eta horren arabera, egin behar diegu aurre ditugun erronkeri, lehenengo krisi honetatik etaratzea, eta gero, abian dauden eraldaketa handi horiei, energetikoa, klimatikoa, digitalizazioa eta danon artean herri bezala aurrera egin eta era arrakastatzu baten gainditzeko moduan egotea, eta horretarako gatazkak baino behar diana da hitzarmenak, akordioak eta amankomuneko lana. Espero dezagun bere asmo horiek egi ez bihurtzea. Hainbat greba deialdi izan dira azken asteotan eta iragarpenak ere egon dira datozen asteetarako, izan adibidez Bizkaiko zahar egoitzetan, atzokoan, datorren asterako Gipuzkoako zahar egoitzek ere iragarri dute, Osakidetzan ere egingo dituzte lan usteak, otsailaren amaieran, guzti honi nola aurre egingo dio Confebaskek? Confebask horrelako zeretan, hitzarmenetan eta negoziazeketan ez dago parte hartzen, ez bere kideak, ez bera zuzenean, administrazioarekin, batakin ero bestearekin lotura daukaten
jarduerak eta negoziaketak izaten dira normalean, da bai, dano dakigu ikusten dugulako, aspalditik datozen gatazka diala, hor ez da posible izaten, ez da posible izan azkenengo urteetan adostasunetara iristea, eta beharrezkoa dana, hoxe ez da, elkarrizketetan jarraitzea, eta posible da ninean adostasunetara iristea. Gatazka beti dira arazo bat, beti dira kaltegarriak, eta oso gutxi egiten dute honetik, eta bai asko kaltetik, ez da, eta zenbat eta gehiago saiestu, asko hobeto. Ez dakat komunikabideetan ikusten duguna baino informazio gehiago hori gu zuzenean parte hartzen ez dugulako, baina espero dezagun adostasunetara iristeko gaitasun hori ere laster izatea. Ekonomiaren alorrean azken hilabete hauek mugituak izan dira, ez da, alde batetik koronavirusak eragindako baja horiek daude, bestaldetik baita ere hilabetetan zehar ikusi dugun inflazioa, prezioen gorakada hori, osagaien hornidura falta, mikrotxipen krisi horrekin, nola egiten ari dira, nola moldatzen ari dira euskal enpresak testuinguru honetara? Idana dira benetan kezka iturriak eta gaina arazo benetan nabarmenak gure jardueretan. Bere eragina dauka, jakina, horrei oztopatzen ari da hazkundea, eta, zorionez, iaz ere izan gendun horrelako susperraldi indartsu bat, 5% igoera izan genuelako, baina ez behar bada aurre ikusitakoaren tamainakoa, ez da. Guzti horrek arazoa dira, kezka iturri eta baita ere galga gure garapenerako, baina zorionez, posible izaten ari da, jarduerari mantentzea, susperraldia mantentzea, nahiz ez da geldoago izan. Eta guzti horrek sozetan eragina baldin badakao da enpresen errentagarritasunean. Hori bai dela benetan arazo bat, enpresak errentagarritasuna galtzen baldin badabe, lehiatzeko gaitasuna eta irauteko arazoak izango dituztelako. Beraz, momentu honetan naizta jarduera izan, naizta hazkundea izan eta naizta aurreikuspe onak izan, benetan kezka iturri eta arazo handiak dira eta errentagarritasunean diodan bezala eragina dukatenak. Alde batetik mikrotxipen krisi hori dago, ez da, batez ere autogintzaren sektoreak pairatzen ari ditu ondorio horiek, gaurkoan Europar Batasunak adierazi du diru laguntzak bideratuko dituela Europan bertan mikrotxip horiek sortzeko erantzun bat izan daiteke. Bai, jakina, daukagun arazo askoren artean hornidura alorretik mikrotxipena dago. Pandemiek zerbait ekarri baldin badu, izan da digitalizazioan horrelako abiadura azkar bat, eta zetorren prozesori areatzea, badiru idana dagoela txip horiekin eta mikrotxip eta erdiare eroale horiekin lotuta eta zegoen eskaintza alde batetik gaitasun bat zeukat eta beste alde batetik nahiko urrin dago esate baterako aipatzen den bezala Korean eta Taiwanen, ezta, eta horren ondorioz badaude hainbat sektoren eragin handiak jasatzen ari dira, hornidura gabe gelditzen ari direlako. Autogintza da sektori nabarmenena, duela 6-8 hilabete izugarrizko jarduerarekin zebiltzan eta momentu honetan fabrika handia geldirik eta bere hornidura kate guztia asko ertekin eta arazoekin bere jarduera mantentzeko naiz eta eskaria izan. Eta Europar Batasunen hartu dudan ekimen hori garrantzizkoa da eskaintza alde batetik handitzeko eta baita ere gaitasuna izateko alor horretan ere eskaintza, teknologia eta behar diran ahalmenak izateko. Gertatzen dena da sektore oso teknologikoak dirala, teknologia gaitasuna behar da, inbertsio handiak behar dira eta gaina denbora behar da, gaitasun hori garatu ahal izateko, lantegi horiek edo ekoizpen gaitasun horietara iristeko dirua, teknologia eta denbora behar da, eta zenbat eta arinagoa zita hobe, baina urteetan arazo hori izango dugu. Prezioen gorakadaz ere hitz egin dugu, enpresetan izan duen ondorio ez, baina oro har gizartean erosteko ahalmena jaitsi egin da. Urte honetan hainbat hitzarmen kolektibo negoziatzeko urtea izango da, eta sindikatuek adierazi dute dagoeneko soldata KPI-aren parean jartzeko izango dela gakoetako bat, ez? Nola ikusten duzu zuek gaia?
Arazo handi bat, dan ondako dalako kaltegarria, KPI-a ezusteko igoera hori izateak gehien bat, eskaintza energetikotik etorri dana, gehien bat azkenengo hiruhilekoan gertatu izan dana, eta ezusteko, eta azkenengo 29 urtetan, 30 urtetan eman estan KPI bezalako bat izatea, hain txikitik, hain kopuru txikietatik, eta horrelako tamaina handiagora iristea hain modu azkarrean, arazo handi bada norbanakoengan erosmen ahalmena asko gutxitzen duelako, enpresetan ere kosteak asko igotzen dituelako, eta hor ahalmenak hori pixkat orekatzeko eta galera horiek horrei aurre egiteko ezberdina dalako enpresen artean, beraz ez da izango erreza, gaia ondo ulertzea eskatzen duena, enpresen gaitasunak ere kontutan hartzea eskatzen duena, hitzarmen batzuk negozatu behar dira, baina beste batzuk aurretik hitzartuta daude, KPI-aren igoerarekin hitzartuta daude, baina aurreikusitako KPI-a ez da inolaz ere gertatu denaren modukoa, eta horrek enpresetan benetan egoera jasan ezinezkoak ekartzen ditu, eta horrek eskatzen duena da elkarlana, egoera danen artean ulertzea, eta aldan neurrian akorditara iristea, eta hor dauden proposamen non dana urte batean jasan beharrean, urteetan pixkat eragin hori banatzeko proposamenena, eta jasangarria egitea enpresetan horrelako koste igoerak. Baina ez da gai erreza, aldea handiak ditu, dano gara hemen kaltetuak, eta adostasun bateko irtenbideak aurkitzea ez da izango erreza, horretan guztiz ados. Lehiakortasuna aipatu duzu lehenago, zuen kezka nagusienetako bat dena, aurreko urtetik datorrena, baita ere aipatu izan duzuen noizbait, estatu mailan, Espainiar estatu mailan, Euskadiko enpresen indarra gutxitzen ari dela, hori sumatzen ari zaretela, zein izan daiteke horren irtenbidea? Irtenbidea izan behar da lehiakortasuna handitzea. Lehiakortasunaren handitze horren ondorioz etorriko dalako inbertsio gehiago egitea, lanpostuak handitzea, jarduera ekonomikoa handitzea, diru sarrerak handitzea, eta azken finean berri garatu eta ongizatezko bat ukitzea. Eta egia da, horrelako azterketa konparatiboak inda, Euskal ekonomia ez dela hasten ari, esate baterako, estatukoa, Madrilekoa, hainbat Kataluniakoa, Nafarroakoa bezain beste, eta tendentzia horiek, joera horiek, kezkatzekoak dira, pixkat txikitzen edo bestea baino gutxiago hasten ari garalako. Eta hor hainbat faktore hon daitezke, baina izan daitezke azpiegiturak, izan daiteke fiskalitatea, hainbat inbertsio eta pertsona erakartzerakoan, eta baita ere ditugun hainbat arazo partikular oso onuragarriak ez direnak, ditugun gatazka sozialak hainbat sektoretan, daukagun absentismoak, horrek ere gainkosto bat dalako, eta alde askotako arazoa da, eta egin behar duguna da, alde guzti horiek aldan eta neurrian, pixkata hobetzen joan, arazoa gutxitzen joan, eta gure erakargarritasuna hunditzen joatea, irakarriak izateko, inbertsioetarako, jentea ona lanera etortzeko, eta bertakoa kanpora joan ez daitezen, eta kanpotik behar dugun jente hori gure gana ere etor dadin. Fiskalitatea aipatu duzu, Madrilen bezala fiskalitate eredu aldatu beharko litzateke hemen ere? Fiskalitateak beti dauzka bi ondorio, edo bi ezaugarri. Alde batetik izan behar da ekonomia, inbertsioak, lanpostuak eta areagotzeko, eta baita ere horren ondorioz sortzen den aberastasuna esate baterako berbanatzeko, bizkat zergekin eta sistema inpositiboarekin. Eta fiskalitatearekin oso garrantzitsua da mundu ireki baten bizi garalako ingurukoak zer egiten ari diran ikustea. Eta gu bizi gara gainera Europa garatuan, ongizatezko eremu sozioekonomiko baten, munduan ez dago Europan bezalako gizarte kohesionaturik eta ongizateko sistemarik, eta ez da ere hemen dagoen inposizio fiskalik. Beraz, guk zerbait eskatzen baldin badugu da
fiskalidadean ere Europan eta Europako herri garatu honetan dauden baldintza, zerga mota eta tipo eta presio fiskal antzekoa izatea. Eta hor bai ikusten dugula, alde batetik fiskalidade personalean badudela hainbat figura Europan ez dianak eta hemen bai, eta batzuetan gaina tipo handiagorekin, eta gero enpresa mailan ere badaude hainbat arlo nun hemengo presio fiskala kotizazioetan eta besteak baino handiagoa dela. Beraz, horrelako ekimen edo ez dakit nola esan, erreforma edo aldaketa fiskalak aurretik bai ikusi beharko genukela, beste toki batzuetan zer egiten den, azken finean dano gaudelako lehiatzen bai enpresa, lurraldeak eta herrialdeak eta fiskalidadeak zalantzarik gabe eragina dauka guzti horretan, ekonomiaren suspertzean eta baita ere gizarte baten ongizatean. Jakortasunaz hitz egiten ari gara eta esan daiteke paradigma aldaketa baten aurrean gaudela, enpresaren munduan, hainbat aldaketa etorriko direlako, batetik dago energia transizioa, baita ere digitalizazioa, Europako funtsak ere tartean dira, innovazioaren alor horretan hainbat erronka daude, hemendik aurrera enpresaren munduan. Bai, aldaketa garai batean gaude, jadanik hasita segona, krisi honek hainbat alorretan areagotu egin du, gainea Europa ere da inguru sozioekonomiko bat eta Europar batasuna non hainbat transizioetan gainera, pixkate ausartago edo eskakizun handiako eremu bat, abiaduretan, konpromisoetan eta hau da, pixkate aldaketa energetiko eta klimatiko horretan, beraz, aldaketa garaietan gaoz, erronkak izango dira, bai norbanakoentzako, bai enpresendako, bai administrazioarenako eta herrietarako, eta erronka garaia, asmatu beharra, nahi baldin badugu ongizatezko etorkizun bat izan, eta hor danon artean asmatu beharko dugu. Alde horretatik, Europak erronka jarri ditu, konpromisoak ezarri ditu, baita ere, funtsa horiek daude, transizio hori, pixkate leunago egiteko, funtsa horiek baldintzatuta datoz, hainbat erreforma egiteko, eta herrietan lehiatzeko eta hasteko baldintza hobeak izateko, beraz, aldaketa garaian, erronka handiak, aurrien behar diegunak, eta asmatu ezkero etorkizun opareo izango dugu, eta hor, asmatzen ez baldin badugu, zailtasunekin aurre egingo diegu etorkizunari, beraz, garai garrantzitsua. Eduardo Zubiaurre, Confebask Euskal Enpresarien Elkarteko presidentea, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Eta jarraian tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Fermi Rubiralta. Orain arte. Kaixo, Guanita Parker gara, Mikel, Olatz eta Ane, eta gure hirugarren lana kaleratu berri dugu, Reset. Eta bertan baita ere bideoklipa atera dugu, ez da azkena izango, beraz? Bideoklip hau bizi musika saioan ikusi dezakezue, Hamaika Telebistan. Agur! Sentipenak, dantzatutakoa, abestutakoa, antzestutakoa, konplizeak, errautza artean, doinuako juka, ozen oi hartzuna. Sentipenak, dantzatutakoa, abestutakoa, antzestutakoa, konplizeak, errautza artean, doinuako juka, ozen oi hartzuna.
hitza egingo dut, zurekin egarengo dut, zurekin maitatuko dut, zurekin bizirik nago. Ez banauzue ikusten, ez da entzuten, Gure azken arnasaren lapu. ez banauzue ikusten, ez da entzuten, Gure azken arnasaren lapu. ez banauzue ikusten, ez da entzuten, Gure azken arnasaren lapu. ez banauzue ikusten, ez da entzuten. Baduzue nire duintasuna. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak mai gainean ditugu, Alaitzarra Indoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Fermi Rubiral, eguerdion. Eguerdion. Bueno, lehenik eta behin atzoko grebara begira jarriko gara, izan ere zahar egoitzetan, Bizkaiko zahar egoitzetako langilek greba deialdia egin zuten, lan baldintza duinak eskatzeko, diotenez, salatzen dutenez, patronalak lan hitzarmena blokeatuta du, eta aldundiari soluzio bat eskatzen diote. Gainera ez da bakarrik Bizkaiko arazo bat, lan gatazka, datorren asterako Gipuzkoan ere iragarri dituzte lanuzteak, eta entzungo ditugu lehenik eta behin sindikatuek esandakoak. Esaten diate, ez daudela sindikatu horien adierazpenak, esan den bezala lan gatazka izateaz gain, bai, barkatu, orain badira adierazpenak. Arrazoiak anitzak dira, alde batetik patronala guztiz blokeatuta dauka mahai negoziatzailea, eta bestetik diputazioa oraindik ez du hartu lan gatazka honetan duen ardura. Bai, ez gaitu geratzen beste aukerarik, ez? Urtebete daroigu mahai negoziatzeketa zabalik, baina han proposamena bakarri da lan baldintza. Moztu da kortea. Dena den, lan gatazka izateaz gain, behin baino gehiagotan mahai honetara ekarri dugun gaia da, eta arazo kolektibo bat ere badela, ez, esan daiteke. Bai, azken finean gu uste duguna da, zaintza publikoen apostua egin beharko dela, eta batez ere olako gauzak ez gertatzeko, eta gainean nik uste dut aspalditik egon direla baita ere langileek hau salatzen, bai, hori lankargaen roioa, ratioarena, eta nik uste dut bazen garaia ateratzeko kalera, baina ez betikoak, baizik eta iaia nire ustez izan beharko zen gizarte guztioen ardura eta guztiok atera beharko ginateke hori, zaintzaren ezakit nola esan aldarrikatzera eta gertatzen ari dena salatzera. Hori pandemian bizi izan ditugun egoerak izan dira oso lotsagarriak, pentsatzen genuen behin ez dakit kutsa zabalita egonda, ez dakit gauzak hoberuntz joango zirela eta ez dira gauzak aldatu eta nik uste dut horregatik berriro kalean atera dira. Langileek zen ematen urteak ez, egoera hori salatzen, pandemiarekin azaleratu da, orain agerian gelditu den egoera, baina hala ere, ondorioak berdin jarraitzen dute. Gai honek alde ezberdinak dituela, oso importanteak guztiak, alde guztietatik ikusita benetan azpimarratzeko gaia dela, eta benetan ez gara konturatzen. Agian gehiago hurbiltzen garenok, gehiago ikusten dugula zuek nahiko gazteak zaretelako ondino, baina egia da, alde batetik hasi gara esaten zaharrenen etxeak edo, ez da, pertsona nagusien etxean hobeto definitu beharko genituzke, ez da, horrelako tokiak, baina bai, ematen du kondenarako tokiak direla eta egia esan batzutan bihurtu daitezke horrela kondena pasatzeko sasi gartzelak bihurtzen dira batzuk eta hori ez gertatzeko lehenengo neurri argi eta garbi da ondoro tratatzea zantzaileak. Gero beste alde bat izango zen feminizazioarena, argi dago, eguneko oso portzentaia handiarekin zantzaile horiek emakumeak direla, eta ez kasualitatea. Eta horretaz baliatzen dira ere, bere lan baldintzak gero eta okerrago mantentzeko. Hori da beste alde bat, eta hirugarrena eta nik uste dut oso importantea, azken finean denoi interesatzen zaigu gaia da, ze boleto guztiak ditugu horrelako baten bukatzeko gure egunak.
Zuk aipatutakoa hori feminizazioaren roioa dela eta azken finean hori prekarizazioan daudenak gehienak emakumeak dira eta ez bakarrik lan baldintza txarrak dituztenak, baizik eta hor babesgabe daude eta batzuk erasoak pairatzen dituzte. Nik uste dut bai etxean lan egiten dutenak, baita ere olako egoitzetan lan egiten dutenak, nik uste dut hori ez dauz babestuta eta olako egoera txarrak pairatzen dituztela. Eta gero nik uste dut beste aldetik komentatzen duguna askotan hemen, guztiok helduko gara adin batera, guztiok behar izango ditugu hainbat tresna gure bizitza aurre egiteko, eta batez ere nik uste dut bilatu behar duguna da bebai autosufizientzia bat lortzea, ez? Batzutan bebai hemen uste dut hitz egin dugula horretaz. Egoitzetara joan beharrean, igual tresna gehiago behar ditugu gure etxeetan, gure bizimodua ez aldatzeko guztiz, azken finean. Gure etxetik ateratzea, olako leku batera joateko, aldaketa, aldea oso handia da. Eta horren aurrean aldagai nagusia ez izatea betikoa, diruarena. Badaude batxutan detaile batzuk ez gara jausten eta oso importanteak dira. Adibidez, horrelako zentruak gero eta gehiago kokatzen direla hirietako erdigunetatik oso urrun, zergatik. Ez direlako errentagarriak egiteka, jakina, interes pribatuetarako erdigune baten egitea oso garestia delako lurzorua. Naik zer esan nahi du, deserriratze bat gertatzen zaiela hor daudenekin. Zer egongo dira, hor mendipunta baten eskalatzaileak ez dira izango zoritxarrez. Eta gainera izkutatzen dira, azken finean ez ditugu gure herrian ikusten, eta horrek, klaro, ez dakit jarraipen bat egiteko, bai, okerrago daukate, bai instituzioek, bai familiek, bai guztiok, ez? Azken finean nolako egoerak begibistakoak dira batzutan, ez da, kalean ikusitakoak. Nik uste dut gai oso gogorra dela orokorrean, eta gainera, ez dakit zein momentuan aldatzen da muga, ez? Hori, mespresu hori, zein momentutan hasten da pentsatzen zuk esan duzuna, ez? Ez da adineko jendea baizik eta zaharrak direla, ze gaur egun ikusten ditugu pertsonistak astelenero hor borrokatzen, ez? Eta ezin ditugu ikusi olako egoitza batean, ez da? Orduan, non dago muga eta nork ipintzen du muga eta nola onar dezakegu olako mespresu bat, bai adineko jendearekiko, baita ere zaintza lanarekiko, azken finean zaintza pentsatzen dugu dela bigarren edo hirugarren mailako lan bat. Domino efektua dakarrela, azken finean langileak ez badira zaintzen, zainketa eta lana horiek ez dira duinak izango, eta esalgo duzu ez da, izenatik bertatik hasten dela adinkeria, esan daiteke, adineko netzeak deituko ditugu hemendik aurrera, barkatu Fermi, eta zergaitik uste duzu gizarteak horrelako mespretsua duela adinekoen jendearekiko? Hainbat erpin ditu. Zoritxarrez gure gizarte honetan lehenengo eta funtsesko kontua irabaziak direla. Nik ez dut planteamento oso orokorra jarri nahi, baina argi dago gizarte kapitalista honetan negozioa bihurtu dela. Garai baten, orain dela 40-50 urte, sortzen zirenean kume eskolak ziren, hori ere negozio egiteko. Gaur egun txikitu denez horrelako eskaintza handitu da, eta hori begibistan dago zelan gizartea zahartu egin dela. Beraz da, nola esaten da, nitxo bat dirua egiteko, eta dirua egiteko berdin da zein den zera baliabidea, hori da helburu nagusia gauza guztien gainetik. Eta hor, egon daitezke adibideak barruan, zelan barruan lan egiten duen pertsona batek dauka kronometruta zenbat denbora izan behar duen adibidez hautzak entzeko. Eta ezin duzu, nik ezagutu dut horrelako egoera, ezin duzu kuadro bat ipini nire amaren zera gelan, ze horrek suposatzen zuen, 20 segundo gehiago hautzak entzeko, eta beraz ezen ailegatzen gizajoa hori horrelako ardura egin behar zuena. Eta ja ez dezagun esan dituzten adibidez ordutegiekin bazkaltzeko edo afaltzeko. Ja zazpiretarako afaldu behar dutela turnoen
logika nagusitzen delako, eta bar, horretan. Nik uste dut, hori zuk esaten duzuna, azkenean da, ze eredu ekonomikoa daukagun, eta ez baduzu produzitzen, eta ez baduzu kontsumitzen, ez aigua sola, zer gertatzen zaizun zure bizitzan, ez? Eta azken finean baitan, nik uste dut, hainbat gauza aldatzen ari dira gure auzoetan eta Bilbon eta hainbat hirietan, hori, ez badugu etekinak ateratzen zugandik, joango naiz zerbitzuak kentzen, adibidez hori eten digitala dela eta edo bankuen zerbitzuak direla eta, nik uste dut horregatik dela, ez? Auzo batzuetan joaten ari dira sukursalak izten, ez dutelako etekinak ateratzen, eta orduan zerbitzuak joaten dira murrizten. Murrizketa horiekin, azkenean gehien pairatzen dituztenak izango dira, badineko jendea, edo ni bezala, ni ez naiz bat ere trebea teknologikoki, eta holako gauzak egiterakoan, mugitu behar naiz, ondoko auzora, topatu behar dut haien ordutegiaren barruan zita bat, nire, ez dakit, bankuko gauzak egiteko edan adalakoa. Horregatik aipatu nahi nuen hori auzo elkarten federazioan planteatu dugula edo sartu dugula mozio bat lehenora joateko hilabete honen amaieran, 24an, batez ere udaletxari eskatzera, lehenengo eta behin apostua egitera aurrez aurreko arreta bultzatzeko dana dalakoa, azken finean bebai gauza burokratikoak egiteko, bebai murrizketak egon dira eta bebai gauza teknologikoki egin beharko dira. Eta beste aldetik, guk uste dugu gure instituzio hurbilena denez, bitartekaria izan beharko dela bankuekin, hainbat oinarriko zerbitzuak mantentzeko. Azken finean, bai adineko jendea, bai guztiok behar ditugu olako zerbitzua. Gainera eskatzen digute edo behartzen gaituzte olako gauzak egiteko, eukitzeko kontu korronte bat eta dana dalakoa, baina gero ez dira orduratzen horretaz, ez? Nik uste dut instituzioek zeo zer esan marko dute hori, gai honetaz. Bai, adinkeria oso agerian da, azken asteotan eta hilabeteotan argi gelditu denez eta erpin desberdinak ere dituen gaia. Hala ere gaia saldatuko dugu eta ekonomiaz hitz egiten hasiko gara, izan ere lan erreforma lotu ondoren Madrilen soldaten eguneratzeari ekin diote eta hain zuzen gaurkoan azkenean onartu egin da lanbidarteko gutxieneko soldata hori igotzea, 1.000 eurotara igotzea, 55 euroko igoera izango litzateke hilabetero, CEO-erekin aurka onartu dute igoera hori, eta gurean izan dugu hain zuzen ere duela gutxi Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidentea, eta honi buruz ere galdetu diogu. Gobernuaren ahalmena da gutxieneko soldataren kopuruak ezartzea eta eragile sozialekin pixkat eztabaidatu eta jakinarazi ondoren gaur hartzekoa da erabakia. Atzo izan genuen, CEO-en ere batzorderagileko bilera eta han ibili ginen gaia aztertzen, ez da. Orduan, nahiko adostasun izan zen, gai honen inguruan, egoera berezia dela, susperraldi batean gaoz, jente asko, enpresa asko oraindik ere zailtasunetan, eta gehien bat, gai honi dagokionez eta gutxieneko soldatari dagokionez, danok oso presente geneukana, zera zan, ez da, azkenengo urteetan izan diran igoerak, eta nahiko igoera mardulak izan dirala, azken 3 urteetan 130 baino gehiago igo da, azkenengo 5 urteetan 140, eta beraz, iruditzen zitzaigun hainbat jardueretan, hau da, balore erantzi eta lehiakortasun gutxiko hainbat jardueretan, oso zaila izango zala horrelako koste igoerak, onartzea, jasotzea. Egoera mardulak soldatetan Confebaskeko presidentearen hitzetan. Ados zaudete horrekin, egoera mardula da, hilero 55 euro igotzea gutxieneko soldata hori? Gutxieneko soldataren igoera esan da, ez da? Hala izan da hori orokorreko soldaten igoera soldata guztientzako, esan nahi dut, oso argi dagoela, batez ere nori dagoki horrelako igoera, ez da, txartoen dauden pertsonentzako izango da batez ere eraginkorra. Ez da izango kohetea jaurtitzeko neurria, baina, egia da, gutxieneko soldata oso importantea da, nolabait, referente moduan soldata baxuenak batez ere kontuan izateko.
ez dakit, ejekutiboan edo horrelako soldatak argi dago beste referenteak dituztela, baina importantea da zentzu horretan, eta beraz, prekarizazioarekin honekin ez da bukatuko, baina zerbait aurrera joateko argi da oso importantea da horren igoera. Bai, azken finean hori da, muga bat jarri behar da azpian, zer bestela, ez goaz inora, eta gaina nik ez dut uste izango dela ez dakit, hainbesterako, azken finean energiaren prezioa igo da, alokairoen prezioa igo da, erosketak egiterakoan, gero eta gehiago kostatzen zaigu, hori, saskia betetzea. Ordan ez dago bat ere parekatuta, nik uste dut bai igoera egon aldala, baina nabaritzekoa izango dana, ez dakit nik noraino helduko den, eta gero zuk esaten duzuna, azken finean nortzuk pairatzen dituzte olako egoerak gaztetxuek, eta emakumeek azken finean da, hori, lan baldintza ez duinak daukatenak, eta olako egoera minimo bat eskertuko dute, eta ez dut hainbesterako izango denik. Gaina laster hurrengo astean izango da hori pobreza energetikoaren eguna, eta ikusten ari gara zen olako egoerak pairatzen ari diren hainbat etxeetan, ez da? Nik uste dut oso adierazgarria da, hori elikagaien bankuetara joaten zarenean, normalean, ohituta gaude emateko pasta eta arroza eta olako gauzak, eta esaten digutena da gaur egun da olako gauzak ez eramatea, azken finean horretarako kozinatu beharko dituzu eta horretarako energia beharko duzu. Hori, nik uste dut, da gauza bat kontutan hartzeko eta ikusteko gauza batzuk nik uste dut bermatuta egon beharko direla, bai etxe bizitza, bai olako soldata minimo bat. Nik ez dut uste hainbesterako izango denik igoera, inondik inori. Gizartearen pobretzea ematen ari den bitartean, eta prezioak geroz eta garestiago dauden honetan. Dala pentsioarekin gertatzen den gauza bera, parekatu egin beharko dala, bestela ez dauka zentzu handirik, ez ezuk igotzen baldin baduzu, izan dira 55 euro, baina gero ogia bikoiztu egiten da prezioa, eske berdin da. Eta gero beltzean kobratzen dena. Hori beltzan kobratzen dutenak, normalean, eta jende asko ez dela alegatzen 1000 eurotara, diot, beraiek onartuta. Esan nahi dut, hori da errealitate bat. Eta horretan jarri behar da, hori bat, nik uste du batez ere, fiskaltza eta bilatzeko benetan zemotatako egoeran bizi diren pertsonak eta zelan posiblea den horrelako gauzak, iruzurra oso handia da ere gauza horietan. Baina intereseko etekinak dituzte, ze egunero entzuten dira zifrak, ez? Iberdrolako ez dakizen bat, ez dakin ongoko, ez dakin... Jo, holako gauzak ero entzun behar izatea hori oso komplikatua dela, edo ez dela momentua holako soldata igotzeko, neko kezkagarria da. Baina horrekin gertatzen da grebekin bezala. Sektore batzurentzako inoiz ez da egoki greba bat egitea eta inoiz ez da egoki soldataren igoera. Horregaitik entzungo bagenu bakarrik, odalde horretatik, ezen inoiz egingo. Orduan, igoera honekin konformatu beharko ginateke? Inondik inora. Nik ez dut uste, ni joango nintzateko hori parekatzeko zerara. Eta parekatzeko guztiok, azken finean da zuk esaten duzuna. Askotan neurriak hitz egiterakoan, hitz egiten du kontratuak daukaten entzako, baina kontratua ez daukaten entzako, non dago muga azpian, ez? Non dago koltsoi hori, non dago muga ez egoteko... Eta gainera, ekonomikoki kritikagarria izan daiteke. Ez dago bermatuta kaltegarria izan daitekelako hori ekonomia kapitalistaretarako ez igotzea guztiz kontrakoa. Ikuspuntu keynesiano batetik, gero eta igoera gehiago, hainbat eta diru gehiago gastatu alizateko eta kontsumoa igotzeko, beraz, beraien zera mesederako izan daiteke horrelako igoerak, eta jakina, askoz handiagoak izan behar dira, bestela, soilik konparatu behar du zein da egoera beste tokietan, eta ez soilik Europari begira, baizik eta baita Espainiar estatuaren barruan ere, diferentziak itzelak dira. Hainbat gai eta hainbat erpin, gai honetan ere, lan munduan ere, oraindik ere
korapil askatzeko daudela. Gaiz aldatuko dugu eta eguneko beste albiste nagusienetako bati helduko diogu, astekoa, asteko albiste bat baita. Hori da sare sozialekin lotura duena Meta, lehen Facebook zena, orain Meta izena duena, jakina da, Googleekin batera interneteko erraldoietako bat dela, Facebook eta Instagram sare sozialak Europan ixteko mehatxua egin du Metak, eta mundu osoko biztanleriaren ia erdiak egunero erabiltzen dituen sare sozial hauek dira Facebook eta Instagram, ezta? Zergatik gertatu da hau, datuen afera dago guzti honen atzean, eta Iker Aginagak emango dizkigu xehetasun guztiak. Instagram eta Facebook Europatik ezabatzearekin mehatxatu du Meta enpresak. Europarren datuak Amerikako estatu batuetara bidaltzerik ez badu erabakia hartu beharko duela adierazi du Mark Zuckerbergen konpainiak. Ez du argitu erabakiak WhatsAppi ere eragin diezaioken. Hain zuzen, Europan indarrean dauden hainbat legek eta arauk eramango lukete enpresa bere produktu batzuk Europatik erretiratzera. Izan ere, AEB-tako segurtasun eta trukearen batzordeari bidalitako txosten baten arabera, legeok agindu egiten diote nola transferitu, prozesatu edo jaso ditzakeen zenbait datu mota, eta horrek bere negoziorako hilala bizikoak diren datuei eragiten die. Zehazki, Estatu Batuak eta Europaren arteko pribatutasun ezkutua izeneko ituna aipatu du Metak. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak bertan behera utzi zuena 2020ko uztailean. Halaber, SCC izeneko lege oinarriekin ere arazoak ditu enpresak. Irlandako datu babeserako batzordeako hartarazi baitio, balitekela SCC kontratu horiek ez betetzea Europar Batasuneko lege orokorrak. Horixe Metak egindako mehatxua, ez? Edo datu pertsonalak estatu batuetara transferitzen uzten diguzue, ala Facebook eta Instagram barik geldituko zarete Europan, ez? Honen atzean gai garrantzitsu bat dago, ez dakit kontziente ote garen, aplikazio bat jaisten dugun bakoitzean zer ari garen onartzen, ez? Ez, nik ikusten dudan bakoitzean hori, kukiak onartzen dituzu? Kukiak. Dinot, ez gara konsienteak zertarako erabiltzen duten, ez? Eta negozio bat dela argi dago zeolako mehatxuak botatzeko izango dela kriston negozioa. Nik egia esan da ez naiz bateria ditua, Facebooken 8 lagun ditu, beraz, esan nahi dut. Eta Instagram ez daukadanez, dinot. Bai ikusten du... Pozik biziko zinateken ez eta mehatxua egin, ez? WhatsApp gelditzen bali ze da gauza bakarra erabiltzen dudana. Bai, egia esan da, ez nuke nabarituko. Gertatzen dena da, bai, ez dudala ikusten gardentasuna olako gauzetaz, ez? Ez gara kontzienteak, bai informatuak gara, baina olako parrafada bat agertzen denean mugikorrean edo ordenagailuan, ni egia esan da, onartu behar dut ez dudala irakurtzen. Eta horregatik, beste aldetik, igual hori, kenduko dute hau, baina negozio baldin bada, hemen Europan sortuko dute beste olako bat. Ze negozioa dagoenean, alternatibaren bat egongo da. Uste dut biziko garela hori kentzekotan, baina ez dut uste kenduko dutenik, ze lehenengo galtzaile izango zen Zuckerbergak. Ze imagintza zazu Europako biztanle guztiei amatatzea Instagram eta Facebooken, urrengo segunduan beste plataforma batzuk agertuko lirateke, hori argi eta garbi, beraz, mehatxu bat baino ez da, eta espero dezagun horrelako mehatxuan ez jausteko Europar Batasunak. Ze ikusita gero eta gehiago zemontatako politikak eramaten direla Europar Batasunean zenbait arlotan, hori bai da beldurgarria zelan gero eta gehiago inposatzen digute horrelako bizi baldintzak eta bizi moldea, ez da? Eta hori bai harrigarria da, bai. Datu pribatuak izan ere daudelako tartean, ez? Eta horren, ez dakite, legedia bate omen dago Europar Batasunean, baina dena la ere, transferitzen direla datu horiek eta ekonomikoki erabiltzen direla, gero ez kukiak aipatu dituzu, edo hitz egiten duzu bizikleta bati buruz eta agertzen zaizu iragarkia, horrelakoak bizi izan ditugu eta normaltzat ere hartzen ditugu dagoeneko. Normaltzat nire eta oraindik esatu, eta beti bideoak animaliekin eta zer gatik da, bai, lasai. Baina ez gara konsienteak, gero esaten dugu, kontxo,
ez? Dinon, niri basuk esan duzuna. Azken finean, aprobetsatuko dute hori mehatxoaren ondorioz aldatzeko legeren bat, eta gero lege horrek ekarriko diguna izango da, eta ez dakigu zer dagoen horren atzean. Ez, hain deslokalizatuta dugun mundu honetan, baina ez da kasualitate, bere ala dakite non zauden. Esan nahi dut, zerbait, zerbitzuren bat edo gauza bat eskaintzeko, oso ondo dakite, zu kasu honetan Bizkaian bizi zarela, eta beraz, Bizkaiko inguruko zerbait bilatuko zenukela lehenengo gauza moduan. Esan nahi dut, lehenengo kontu hori oso argi daukatela. Bai, pertsona bakoitzak bat dutela, ez? Azkenean, guk igortzen dugun informazio horrekin osatzen dute zenbat urte dituzu. Emakumea ala gizonezkoa zara, zeintzuk diren zure hobiak edo zeintzuk diren zure arretaguneak, ez? Eta bideratzen dizkizute gero iragarki horiek, oso... Beldurgarria, ez? Bai, kontrolatuta gaude, baina zentzu guztietan, gainera zuk esaten duzuna, ez? Non zauden, hori batzutan flipatzen dut, ez dut kontrolatzen eta igual zauz ez dakin, ze lan pasatu duzu ez dakin non? Gelitzen zara, begiratu beste aldetik nago. Gaur egun beltzesko bai liburuetan eta bai pelikuletan, zerbait alarria gertatzen denean, poliziak egiten duen lehenengo galdera, non dago honen mobila. Eta ez badago edo desagertu bada, informazio iturri bat desagertu dela, ba fijoa. Eta mugikorra dena den, hori dena jakinda, ez jakitun izan da, erabiltzen jarraitzen dugu, ez? Eta aplikazioak jarraitzen dugu eta datuak partekatzen jarraitzen dugu. Erabili, ataratzen zara kalera eta jende gehiena, gu barne, noizean behin gutxienez, hor gaude katxarrito horrekin, benetan da kriston dependentzia itzela. Seguru orain, galdetuko bagenu txistez zahar hori zer hiru gauza eramango zenituzken irla batera, horietako hiru gauzak seguru esango genuen mugikorra eta bigarrena jakina. Estaldura izateko mugikorra erabilia izateko, ez da? Maiordomoarena eta hormako erlojoa bukatu zaigu. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, Laitxar Gandoña eta Fermi Rubira, eta eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Kaixo, Intza naiz eta ondoren ikusiko ezuen Desizozten kantuan bideoklipa aurkeztean ator. Nazaroan ateako deu lehenengo EP digitala, ilundu aurretikan izena eramango duna, eta publikatu deun Desizozten bideoklipa hau izan da pixkat asmoen deklarazio gisa. Entzulia kokatu dadin Intzan mundu imaginario hortan epia entzun aurretikan. Eta, gomendatu nahi dizuet bizi musika saio ikustia, lan ondila iteuelako euskal bideoklipak sustatu eta zabaltzeko. Muxu bat!